Eukidek Mondragon Unibertsitateko ikasloien elkarteak bigarren aldiz antolatu ditu ikasloien jardunaldiak. Ekitaldiaren bigarren edizio honetan ikasloiek aukera izan dute berriz ere elkartzeko eta ezagutzeko unibertsitateak eta fakultate ezberdinek izan duten eboluzioa. Hau, lehen urtean hasi ginen egiten eta Eukideko ekitaldi hauen helburu nagusina da gurekin bere garaian ikasten zuten ikasleak berriro unibertsitatera ekarri eta kontatu zertan gabiltzan, ez? Alde batetik jakin dezaten bere unibertsitatea gaur egun zer dan, eta bigarrenik jakin dezaten baita ere beraien zerbitzura gaudela, ez? Eta gurekin gure laguntza eduki dezaketen arlo guztietan formazioan ikuspuntutik, lan munduari begira, garapenean, ikerketan eta jakin dezaten gu bere eskura gaudela, hori adierazi nahi dugu. Fakultatean izandako berrikuntzak bertatik bertara ikusteaz gain, luntxa ere egin zuten ikasle horiek. Horrela, giro informalean aukera izan zuten beraien arteko harremanak berrartzeko eta euren egoera profesional eta pertsonalen berri emateko. Pues me ha parecido muy interesante, sobre todo porque me he reencontrado con gente que hacía años que no veía. Benetan interesgarria gaurko ekitaldia, lagunak aspalditik ikusi behiko lagunak alkartu gara. Eraikuntza benetan ikusgarria, pentsauxeako danok bardina komentatu du gure artean. Las instalaciones me han parecido una pasada y no conocía la trayectoria de la universidad, de todo lo que ha crecido en todos estos años, que vamos, yo lo que conocí era el campus de Escoriaza, Mondragón y el de Oñati, en el que estudiaba yo, pero vamos, tiene una proyección sobre todo internacional que no sabía que tenía y me ha sorprendido. Oñatiz gain, ikasloien topaketak Arrasate eta Eskoriatzan ere antolatu ziren. Indala 10 urte dela bukatutakoek ez dute ezagutzen Atxabalta. Orduen, elkartu ingitzen Eskoriatzan, ikusi genituen hango berrikuntzak, egin genuen harrera, han bakotxan nundi nola dabilen konta, eta oso giro honien, apur bat egunera ipini, beste gelakidiak eta gero egin genuen handik, autobusio baten etorri ona, Aretxabaletara, hemen ikusi eraikin berrixa, ez zuten ezagutzen, gehienek, eta hau ikusita gero hemen luntxa egin eta buelta ugitzen Eskoriatzako kampusera. Antolatzaileek esan digutenez oso giro polita egon zen ekitaldian. Aurtengo ekitaldiak esan oso ondo atera da, jendea pozik etorri da. Neurri batean harritu eta baita ere zenbat aldaketa eta berrikuntza desarrollatzen egea Mondragon Unibertsitate mailan. Gainera, eta hori bebazan ekitaldi honen arrazoietako bat, ez da euren artien barriro berrartzi harremana eta ikusi genuen, adibidez hezkuntzako talde bateko kideak ibili ziren WhatsApp talde bat egiten eta ia basaukaten zerrenda osua gero euren aldetik bazkari bat prestatzeko gelakide guztia.